Miren Agurmeabe plazen Euskaltzaindiako sarrera ekitaldia ospatuko dugu apirilen 22an. Aldezarrian ibilgailuak sartzeko baimen barrizak eskatu beharko dira turismo buleguan. Udalak eta Lekitxoko Eskola Kirola elkartiak lankidetza hitzarmena sinatu dabe. Udabarrizagaz batera, aste santu honetan hainbat ekintza eukiko doguz. Denboraldiko askan udaletik izango da gaurkua eta etxietara banatu dan aldizkarizan askan aldiko albiztiak irakurri halko dozuez. Asteburuan itsas denborale batek hotza, euriza, haize zakarra eta olatu handizak ekarriko ditu. Miren Agurmeabe plazen Euskaltzaindiako sarrera hitzaldia eta ekitaldia Lekitxon eingo da Andra Mari Elizan apirilen 22an eguerdiko 12etan eta ekitaldia herritar guztizentzako zabalik egongo da. Aurretik, bertan egunean Euskaltzaindiak bere osoko bilkura ospatuko dau Lekitxon. Lekitxoko ohorezko herritar eta alabakutxuna dan Miren Agurren idazle ibilbidia arrakastatsua da, are gehiago askan urtietan ziar. Oin 2 urte, poesia sari nazionala irabazieban, nola gorde errautsa kolkoan liburuagaz, estatuan poesigintzan emoten dan saririk garrantzitsuena da. Ospakizun posgarriza da, zalantzarik barik, eta gainera, Miren Agurrek Euskaltzaindian hartuko daben jesarlekua, aurretik Eusebio Erkiaga idazle lekitxarroparuak eukieban jesarleku bardina da. Beraz, lekitxarrontzat arro egoteko modukoa da beren moduko enbaxadoria izatia gure herrizen izena munduan zabaltzeko. Apirilean eingo dan ekitaldia ibilbide horren erakusgarri izango da. Lekitxoko aldezarra oinezkuentzako lehentasunezko eremua da, eta bizilagunen joan etorritzetara eta merkataritziagaz lotutako ibilgailuetara mugatzen da. Halan dabe, askan urtiotan gune honetako trafikua handituz junda. Horren aurrian, ibilgailuen sarreria eta honek pasaten daben denporia arautzeko ordenantza barri jain da, matrikulak irakurriko dabezen sistemia ipinitza. Sistema barriza ekainen batetik aurrera ipiniko da martxan. Aldezarrian sartzeko baimena hurrengo erabiltzaileak eskatu halko dabe. Bertako etxe bizitzetan erroldatuta dagozenak, merkataritza edo ostalaritzako lokalen titularrak edota konponketa edo obra enpresak beste batzuen artean. Baimen barrizak apirilen 17tik maiatzen 31 bitxartian lortu halko dira turismo buleguan astelenetik barizakura bitxartian. Bestalde, gogoratu herritarrentzako prestatutako aparkalekuak egongo dirasela aurtenbe ekainen batetik irailen 29 bitxartian. Iazko pegatinak aurtenbe balizoko dabe. Alta barrizak apirilen 17tik maiatzen 31 bitxartian einalko dira turismo buleguan. Lekitxoko Eskola Kirola egitasmoak, umiak kirol munduan lehengo pausuak modu egoki, integral eta hezitzailean emotia bilatzen dago. Horretarako, eskola kirolian Lekitxoko eskola publikuak eta ikastoliak parte hartzen dabe herriko kirol taldiakin batera. Ekarpen hori kontuan eukitza eta proiektuari bultzadia emoteko asmoz, udalak elkarlanerako hitzarmena adostu dau aste honetan. Honen bidez, udalak 15.000 euroko ekarpena eingo dotzo aurten Lekitxoko Eskola Kirola elkartiari. Horrez gain, udal instalakuntza batzun erabileria eta oneri dagokizon gastuak be udalak hartuko ditu bere gain. Udabarri honetan kultur eta kirolekintzak nonai eukiko doguz. Aste santuan be holan izango da. Apirilen 6an musika bandiak eta zinemasalien elkartiak The Bandits zinema taldiaren kontzertua eskainiko gaitxue arratzaldeko 7etan. Ordu bardinean, sextapuntako bikote honenak Lekitxoko Masters Series txapelketan batuko dira. Apirilen 6an finalerdizak jokatuko dira
eta apirilen 8 emakumezkoen norgehiagoka eta gizonezkoen finala. Apirilen 6:10 umien hondartzako futbol txapelketia eukiko dugu goizero izuntza hondartzan. Apirilen 7 Paris esku pilota partiduak antolatuko dira Santi Brouard frontoian. Prozesinoiak be euren leku eukiko dabe aste santu honetan. Apirilen 7 arratzaldeko 7 Elitxatik urten eta Aldezarreko kaliak zeharkatuko dabez eta apirilen 9 goizeko 8 Madalena ermitxara jungo dan prozesinoia eukiko dugu. Apirilen 14 Lekeitialde Zilloniz txirrindularitza taldiak bere 50. urteurrena ospatuko dau emakumien erlojbekua antolatuta arratzaldeko 4. Egun bardinean, baina arratzaldeko 8 Zelanda taldien kontzertua eukiko dugu ikusgarri aretuan. Eta amaitzeko, apirilen 15 Garraitz kirol taldien gazte duatloia antolatuko da Abadien Moian arratzaldeko 5. Udabarri honetan, Lekitxon izango dugu zen ekintza guztizak ezagutzeko, lortu zeure egitaraua udaleraikinetan edo lekeitio.eus orrialdean. Udaletik aldizkari zen Ale Barriza kalian dago. Lekitxoko albiztiak jasotzen dabezen aldizkariza argitaratu dau udalak eta egunotan zeure etxian jasoko dozu. Antzori zeluntzeta gunien informazio eguneratua, kale eta auzuetan eingo dirazen lanak, herritzan izango dugu zen barrikuntza nabarmenak, kirol eta kultur egitaraua eta askoz gehiago. Etxian jaso espadozu, zatoz udaletxeko bulego orokorrera, kiroldegira edo kulturretxera eta eskatu zeure alia. Bestalde, denboraldiko askan udaletik da gaurkua. Hurrengo astian hauteskunde kanpainia hasiko da eta albistegi honek bere emisioia moztuko dau. Eskerrak emotia besterik ezaku geratzen astero geugaz egon sarien guztizori. Laster arte. Lekitxarrok beti dugu geure honena emoteko sasoia. Hola a todos. Os he citado a las 3 parejas porque la sesión de hoy la vais a dirigir vosotros. Supongo que todos habéis oído hablar de las terapias de grupo de parejas. En la mesa hay varios sobres que tendréis que ir abriendo en orden numérico. Bajoterapia. Hiru bikotek oso saio terapeutiko berezian parte hartzen dute. Taldeko saio bat proposatu die psikologo batek. Saio horretan, psikologoa bera ez da egongo, baina hori bai, gutun azal batzuk utzi dizkie zer tratatu behar duten adierazteko. Proposatutako mekanikak guztiek bere iritzi eman, eztabaidatu eta diren bezala ager daitezen bultzatzen du. Denak dira fiskalak eta defentsa abokatuak. Denek galderak egiten dituzte, aitortzen dute, emozionalki biluzten dira, izaten dutenaz damutzen dira, provokatzen jolasten dira. Pero Marta, que no bebas más. Suelta el vaso. Se acabó, nos vamos. Nosotros nos vamos. Quiere manejarte, que hagas lo que él dice. ¿No te quieres quedar? Sí, yo me quiero quedar a leer el último sobre. Lekitxon bizi, Erreza birozi? danok irabazi. Eguraldia. Atzo berua izan zan protagonistia 28,8 gradutara helduta. Gaur, aldiz, maksimuak 20 gradutik behera geratu dira. Bizar hodei gehiago izango dira eta zaparrada txiki batzuk botako ditu. Aixiak eguerditxik aurrera ipar-mendebaldera eingo dau eta injartu eingo da. Ondorioz, temperatura maksimuak behera eingo dabe. Itxasuan, aixiak 4 metrorainoko olatuak altzaraziko ditu. Zapatuan, ipar-mendebaldeko aixia injartzu ibiliko da, euriza eingo dau eta temperaturia asko bajatuko da.
Izan leike elur mailia 1200-1400 metro inguruan kokatzia. Domekan euri kontuakin jarraitzuko dugu. Haiziak ipar-mendebaldetik injartzu jarraitzuko dau. Itsasotik hodei trinkuak sartu eta zaparradak botako ditu. Temperaturak oraindik aurreko egunekuak baino hotzauak izango dira. Hurrengo asterako giruak lasaitzeraen eta temperaturak epeltzera eingo dabe. Beste barik, gu bagoiaz denboraldi baterako eta eskerrak emotia baino ezaku geratzen geuaz eonsarien guztiz hori. Asteburuaz gozatu eta hurrengo batera arte.